Arratsaldeon eta ongi etorri Otsaieko ohiko pleno honetara. Hasingoa. Raxain. Bai, arratsaldeon. Hori auziarretik igual konstantzia onda din baite aktan, bideoaktan 6. puntua gaizerrendatik lehen goienakukin komentatu duen arren, aipatzen dugu. Bai, ontxe, aipatzen egina justo EAJ-ko ordezkaritzarekin, gaizerrendaz zegoan 6. puntua kontratzea etza dela eta irizpide batzuatik datorren hilera ekartzea proposatzen eta gaurko zerrendan bertan bera lagatzea. Ederki, gaizerrendako lehenengo puntuakin aziz, 2006ko urtarrilaren 26ko aktaren onarpena, zerbait komentatzeko. Alkatearen jakinerazpenak. Hirugarrengo gaizerrendan, Debagoienako birgainkuntzarako hirigintza sozietatea, S.A. Suradesaren estatutuak aldatzea onartzea dator. Antolakuntza batzorde informatzailean irizpenakin dator. Dakizuen bezala, espedienteko dokumentotan ikusiko zenuten bezala, bere garaian osoko bilkura honek onartu zuen bitarteko propio izendatzea, eta aldaketa neurri horri egokitzen zaio, eta funtzioetan baita ere beste batzuk gehitzea, ezta. Horri lotuta, izango litzateke erabaki batzordetik datorren irizmenaren arabera, lehenengoa, Antzola, Etxaleta, Arrasate, Bergara, Elgeta, Eskoriatza, Lehenzgantzak eta Oñati Debagoienako birgaikuntzarako hirigintza sozietatea S.A.ren Sudaresaren menpeko merkataritza sozietate mankomunatuaren estatutu sozialen aldaketa onartzea. Sudaresaren administrazio kontseiluak 2008ko abenduaren 18an erabakitako aldaketa proposamenean zehaztu denaren arabera. Bigarrena, Debagoieneko birgaikuntzarako hirigintza sozietatea S.A.ren Suradesa menpeko merkataritza sozietate mankomunatua, Bergarako udaleko bitarteko propioa eta zerbitzu teknikoa izango da, indarreko arauetan ezarri denari jarraituta. Edozelan ere, erabaki honek erabateko eraginkortasuna izan dezan, parte hartzen duten udal guztietako osoko bilkurek onartu arte, eta ondoren akziodunen batzar nagusiak onartu arte, legeak eta estatutuek eskatzen dituzten gehiengoekin aldaketari buruzko erabakia berretzi beharko da. Hirugarrena, Debagoienako birgaikuntzarako hirigintza sozietatea S.A.ren Suradesa menpeko merkataritza sozietate mankomunatuari udalbatzaren akordioaren berrik jakineraztea. Zerbait gehitzeko ez badaukazua, bozketari emango diogu. Alde, hau batez onartua. Laugarren puntun berri emati daukeu. Berankortasun datuen berri ematea injustu, Bergarako udalana, Misbirualde egoitzana, Udal Euskaltegirana, eta Bergarako Bihargintza 2018 S.A.rena, 2008 ekitaldiko 4. hiruhilekoa injustu ez. Orduzua, batzorden baita berri eman zen, espedientin datuek ordituzua, eta honekin udalbatza jakinean usten dugu. Jarraian baite 5. puntun, Bergarako udalenen eta Misbirualde egoitzaren Udal Euskaltegia eta Bergarako Bihargintza 2018 S.A.ren 2008 ekitaldiko 4. hiruhilekoaren exekuzioaren berri ematea dago, eta hor ere batzordin berri eman zen, eta hor dituzue datuk ez, ejekuzio 4. trimestrekoa, eta berri eman da geldituko litzateke, ez dakit zerbait gehitzeko daukan inork, bestela jarraituko genuke aurre. 6. puntu izan bezala, hurrengo bilkurarako usten da. 7. araututako aparkalekuen udal zerbitzuaren ordenantza aldaketaren hasierako onarpena izango litzake. Hau lurralde batzordeko irizmenakin dator baitera, eta espedientin dokumentazioan zehaiten den bezala, hainbat arazo eta hobekuntza planteatzen dira,
eta erabakixea hartzeko irizmenean lehenengo izango litzeke udalerriko trafikoko arau-hausteak arautzen dituen ordenantzaren aldaketari hasierako onarpena ematea eta 30 egunez jendaurrean jartzea interesatuek erreklamazio ero iradokizunak aurkezteko. Epe horretan erreklamazio edo iradokizunik aurkeztuko ez balitz, ordenantzaren aldaketa behin betirako onartuta ulertuko da eta ordenantza horren testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko da. Ez dakit saltzeko zerbait baduzuen, bestela bozketa egingo genuke. Alde, aho batez onartua. Jarraien beste ordenantza aldaketa badator, kasu honetan udalerriko hiri trafikoko ordenantza aldaketaren hasierako onarpena, hau ere lurralde batzordeko irizpenaz dator, eta proposatzen den irizpenien izango litzateke lehenengoa, 39/2015 legeak urriaren batekoak administrazio publikoen prozedura erkideari buruzkoak bere 183. artikuluan xedatutarik hori jarraituz, udaltzainburua bere txostenan jasotakoak, ekimenaren bitartez, konpondu nahi diren arazoak, ordenantza onartzeko beharra eta egokituzuna, ordenantzaren aldaketaren helburuak eta erasoen konponketarako proposatutako araututako aparkalekuen udal zerbitzuaren ordenantzaren aldaketaren zirriborroa, udaleko webgunean 15 egun jendaurrean jartzea, aurretiazko kontsulta bideratzeko. Zerbait azaltzeko ez balego, alde, hau batez onartua. Jarraian, abenduan otabiko osoko bilkuran, onartu zen doaintzan jasotzea landaren herbario bilduma bat, eta hori arautzeko hitzarmen bat jasotzen zenez, eta orain herritarren batzordea eman bezala, hitzarmenen klausula baten aldaketa bat proposatu dute. Eta batzordean egin iztenak datorren bezalaxe, onartutako hitzarmenean erabatea ipintzen zen, gastuai aurre egiteko konpromisoa, eta honela planteatzen du urtero, Bergarako udalak urtero, 300 euroko diru laguntza emango dio, Jose Antonio Aperribai Gallastegi jaunari urteko gastuak azetzeko, hitzarmena sinatu, ondorengo 2 urteetan berritzeko aukerarekin. Hori izango zen aldaketa, eta hori izango zen erabakian jasoko genuna, hitzarmena aldaketa onartzea injustu. Ditzeko eserrez bago, alde, hau batez onartua. Eta 10. puntuan, martxoa 8ko adierazpena onartzea dator, bozeramailean zehakin dator, bultzadakin, eta irakurtzeko hitza pasako diot. Atzaldean. Xabinek esan bezala, bozeramaile batzordetik pasauta, eta danon oniritzi xakin onartzera datorren adierazpena irakurtzera pasauko naiz bai. Martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromisoa irmoki berresten dugu. Printzipio demokratiko hori ukaezina da eta gizarte justu, aske eta kohesionatu baten funtsezko zutabea. Gaur, ahotsa irmo altxatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko, bere diskurtsoa sokoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan eta modu kezkagarrian giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Historian zehar, berdintasunaren aurrerapenen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun, diskurtso erreakzionario eta misoginoetan adierazten dena. Narratiba horiek oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmentua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatzea bilatzen dute. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatua osatzen dute, eta eztabaida publikoan ezin dira beste iritzi bat bezala onartu. Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ez da ideologia bat ere. Giza eskubide unibertsala da, aitortua eta babestua.
Hamarkadetan kolektiboki borrokatuz eta lan eginez lortu duten eskubidea da emakumeek, mugimendu feministak, erakundeek eta pertsona aliatuek batez ere diskriminazioa desagertarazteko, askatasunak zabaltzeko eta guztientzako aukerak bermatzeko. Berdintasunaren defentsa ez da berdintasunean ezten duen, estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean da duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita indarkeria matxistaren biktimak eta bizirik atera direnak aintzat hartzen, laguntzen eta entzuten dituena ere. Izan ere, ozen eta garbi esaten dugu berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik eta indarkeria matxista desagerrarazi gabe ez dagoela guztiondako askatasunik. Martxoaren 8an, Euskal Udalek dei egiten diegu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta eta elkartuta irmo egon gaitezen lortutako eskubideak defendatzeko eta atzera pausorik gabe berdintasun erreal eta eraginkorrerantz aurrera egiten jarraitzeko. Horregatik, Bergarako Udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Gure udalerri eta eskualdeetan taldeak sor daitezen sustatzea, diskurtso misogino eta antifeministei aurre egiteko eta informazio faltsuen hedapena desaktibatzen laguntzeko. Tokiko eremutik lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toxikoak desmuntatzeko. Erresistentzia aliantzak sustatzea talde feminista eta tokiko beste eragileekin jarrera antifeministak identifikatzeko eta eteteko bizikidetza espazioetan eta komunitate virtualetan. Baliabideak eta egiturak zaintzea eta babestea gure udalerrian berdintasun politikek aurrera egiten jarrai dezaten. Horren baitan, Arrizuriagan kokatuko den txoko feminista eta Bergarako emakumeen jabekuntza eskola behar bezala sustatuta doitzea ekintza feminista kolektiborako funtsezko espazioak baitira. Mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egiten duen lana aitortu nahi dugu eta ildo horretan martxoaren 8ko deialdia babestu eta herritarrei dei egiten diegu egun horren harira antolatutako mobilizazio eta aldarrikapenekin bat egin dezaten. Bozketa jarraian, alde, hau batez onartua. Eskaera eta galderarik. Abukatuz moten dugu txaieko ohiko plenoa. Mila esker.